Inokaz, hori egizela. Da, bitxu zinbat udaletxe pasoa dien demokraziatik, hainbeste udaletxe eta inopeste mobidu ez, atzamarro bat ez. Da, oingo gaztiek, eskerra honi alkati euskuluko lekue, da, honek, ezabe jakin hori pasaduan ikerran. Berak ez euskun, hori, ezabe jakin hori, sekule bestauela... Hemen ez da landu, Abadiñon ez da landu... Ez da landu bat ez. Memoria historiko ez da landu. Sekule bez. Periodikoen agertzen dienak, eta periodikoen esaten dabie euren gure dabezan gauza. Eta guk hemen zati bat esaten dugu, hemen dauen dokumentatu danak irakurtzen baduguz gauza asko agertzen die. Eskerrak amoten beti azkenengo kartela, eskerrak oneri, fulan hori, bestierik, eta hola. Peni da, baina ez daue... Nik galdera hori behar izan dut zut. Ez da, ez mesa bat bez, hori, ez bez. Galdera hori behar dut zut. Rekordo bat bez, ez da bon. Ez da bakarrik Abadiñon hori gertatzen, leku gehiagotan ere gertatzen. Baina nik nioin Gernika bizina, Gernikan ia bien monumentoa da, handauz kalde asko, Durango da, herrik askotan egin ja. Hemen ez. Durango me kostatu zan. Kostatu zan, baina... Eta berri zen esan delako, udalak, eta berri zen beti egon da PNV udaletzean, baina berri zen gauza desente eta antzinetik egiten ditu. Antzinetik, hemen hau dinon lehenengo kosetzen dugu gara. Ez guk ez dugu egiten. Artu dugu Itzin joskoe. Itxuzko loko lekoe, baina hemen, ez da sekule bestain zer, pentsau ez. Baina oingo, ja mobi zen dien, ez gure jaiak, beraz egon zienak eta hainbeste trabajadorietan, zimat, huelde Abadiñotik amabost edo, ez da gire edo. Habitu interesa, ontsa gordo iriztazu, batzokize inauguro zanien, batzokize barrize. Horbe esan egon, hortxe ataren zinkien hau dara. Homenaje bat, nazionalista, eia bienak, partidu. Eza bien datara ez ebez. Kartzelan egon dienik ez ebez. Gainera, nik zuk pasatute dauk atemen dokumento bat. Pena Pero ekin dago hau dana jaso dago historian. Hori da, jauen historia da ez da agertzen ez ebez. Invitazio hori pez, family jaik hartzelan egon ziren nahi. Eta agertzen da zaterako imagen aérea del fuerte de San Cristóbal, eta argazki bat dago. Baina inorro ez da joan udaletzetik hori, argazki zeatarata dago liburu batetik hori. Hemengo udaletzetik inorro ez da egon, San Cristobalen ez